buf, orain ez zait bat konkreto burura etortzen, ez? Baina jende askori etorriko litzaioke ondo. Ez bakarrik kanabisa, eh? Beste hainbat gauza probatzea. Azken finean, gizakion ezaugarrietako bat, animalia gehienekin alderatuta da, drogatu egiten garela. Beste animalia batzuk ere drogatzen dira, inkluso insektoak ere badaude, drogak hartzen dituztenak, ez? Baina gizakiok kultura guztietan drogak erabiltzeko ohitura daukagu. Badirudi gure naturan dagoela, noizean behin, gure kontzientzia aldatzea. Eta kanabisak beste ikuspuntu bat ematen duenez, beste jarrera bat, beste pertzepzio bat ematen dizunez, oso ondo dago ba, zure arazoak eta zure inguruko errealitatea ba, beste era batean ikusteko. Kontua da, jende askok ez duela horretarako balio. Eta ba, beldurtu egiten dira. Dana kontrolpean eukir nahi duen jendeak batez ere, eta beti bere sentimenduak gordeta eduki nahi dituztenak, eta dana kontrolpean esan dizuan bezala eduki nahi duten horiek asko sufritzen dute marihuanarekin. Ose, bere sentsazioa da, momentu batean, zaldia azkar doala eta berak ezin duela gurdia gelditu, eta orduan jende asko horrekin agobiatu egiten da, ez? Baina testu inguru egoki batean eta ondo preparatuta batzaude eta ni uste dut gehienentzat ia guztientzat esperientzia positiboa dela. Eta, bueno, nik egia esan, jende guztiari gomendatuko nioke beste hainbat droga probatzea. Estasia, adibidez, LSD-a, tripiak, dena, noski, adin egokian, testu inguru egokian eta informazioa izan da, ez? Psikoterapia, kristolako aurrerapenak egin ziren sustantzia bi horiekin debekatu baino arinago, beraz, badaukate potentzial bat jendearen gogoa sendatzeko, badaude potentzial hori daukaten beste sustantzia batzuk, ayahuasca adibidez, inkluso psikiatrian jada probatzen ari diren beste batzuk, eta ni uste jendeak pauso hori eman beharko lukela, bere burua beste ikuspegi batetik ezagutu, hor barruan, azpian, zer dagoen atera eta pixkat bentilatu. Nire ustez, jende askori pasatzen zaiona da, kutxa giltza askorekin itxita daukala eta azken finean hor ustelu zaina gelditzen da beti. Gure garunak ere noizean behin sauna behar du. Ez? Izerdi pixka bat egin eta zikinkeria bota. Eta horretarako drogak oso lagungarria dira. Ez? Eta gainera, zure burua hain seriotan esartzeko. Konturatzen zara, ze malguak garen eta ze puntutaraino garen konstrukzio artifizial bat eta ze puntutaraino gauden inguruak baldintzatuta.